Garrantzitsuenak akordio honetan sistemaren oinarrizko helburuak, ezta? Orduan, udalak hondakinen kudeaketarako tresna eraginkorra dotatzea. Herritar guztientzat eskuragarria eta denontzat denboran zehar iraultzeko izango dela. Eta biziklatze eta inguruarekiko errespetua bultzatzea. Gero, sistemaren erabilera eta garapena. Puntu bat. Sistema berriaren erabilera eta garapena udalbatza osoak diseinatu eta onartuko ditu. Organo horretan alderdi politiko guztiak ordezkaturik gaudelako. Papera eta kartoia. Eta plastikoa eta ontzi harinentzako edukiontziak asteko egun guztietan herritar ororentzat irekiak egongo dira. Hondakinak noiz nahi utzi ahal izateko. 3. Organiko eta errefusioentzako edukiontziak neurri ertainekoak izango dira, 2.500 litrokoak. Hondakinak asteko egun guztietan herritar orok utzi ahal izango dute txip bidez. 4. Merkatariak eta kolektibo bereziek beraiekin adostu bezala kartoia astean 2 utziko dute eta errefuxia astean 2. Horretarako finkatutako tokietan. Horazio bat egin dugu, lehenik eta behin inportu beharra daukat postasun bikoitza daukadala. Alde batetik postasuna gaur sinatu berri dugun akordioari esker eta behin osoko bilkuran berretsi ondoren 10 bilagonatz hiri hondakinen gaikako bilketa sistema on bat edukiko dugulako. Eta beste alde batetik postasuna hau bezalako gai sentikor batean legealdi honekin batera hasi nuen elkarrizketa bideak bere fruitua eman duelako kontsentsu eta akordio moduan.